Gaur egingo dugun platera izangoa arroza eta porru zopa. Oso simplea, baino benetan zora. Bueno, hemen ditugu porruak, eta porrua garbitzeko sartu dugu hola estoa, goraka, gero urtxorrotan garbitu dugu. Hau ia garbila daude, orduan, egingo duguna da. Bale, baba dugu. Porrua prest. Botako dugu. Zapikora. Zapikoan ere arroza botako dugu. Arroza integrala. Eta azkenik oliba virgen extra txorrota bat. Eta hau sutan jarriko dugu erregosten, ba, 3-4 minutu. Hasiko dugu hemen erregosten. Horrela arroza xigortuko da pixkat eta irekiko da. Azalak hautsiko dira, egostuko dira eta orduan horrela beroa sartuko da barrun. Eta azkarrago egon zaigu. Arroza txuria nahi baduzu eta bili ere dezakezu, eta askoz harinago egingoa eta berela. Baina hori guztien zait, arroz integrala erekin. Orduan, erregozten dugu hola, 3-4 minutu. Orduan, mengo eguna da, gehituko dugu soja saltza. Soja saltza. Eta ura. Ura izango da, 4 aldiz, arrozaren volumena, gutxinez. Nau aldiz, bai. Gero seguroski ur gehiago beharko du, ba, bueno, ba, ur gehiago botako diogu. Hor dugu. Orduan, utziko dugu irekiken. Tapatuko dugu. Eta utziko dugu hemen egosten. Ba, ordu erdi bat, bai. Jetxiko dugu gero sua, iregiten duenen, jetxiko dugu sua. Eta ordu erdi bat gutxinez, gero ikusiko dugu. Behatuko dugu ezakit, ba, 10 minutu barru eta ur gehiago beharra du, botako diogu. Bueno, pasa da ja ordu erdi bat, eta ja sopa eina dago. Orduan, orain egingo duguna da, gehituko dugu misoa. Misoak ezin du irekin. Osea, que desein behar da hola hemen. Oso osasuntxua da, horretik nik botatzei hor asko momentuan misoa. Eta miso pasta deseingo da hemen beroarekin. Eta oso zapore sakona eta goxua emango dio zopak.